Kaixo, Gasteizko ikan online ikastaroetarako aplikazio propioa dugu. Ezagutu nahi? Gure Moodle plataforman nahi duzun lekuan eta unean ikas dezakezu. Erabiltzaile izena eta pasahitza emango dizkizugu. Horiek sartu eta listo, ikastaroan zaude. Bertan, askotariko ariketak topatuko dituzu. Hutsuneak bete, aukeratu erantzun zuzena, eta azalpenak jasotzeko modua ere izango duzu. Nahi izatera, behin eta berriz irakurtzeko gainera. Tutore bat ere izango duzu. Dituzun zalantzak argituko dizkizuna. Hori bai, gramatika bai, baina helburu nagusia komunikatzea izango da. Gure metodologia komunikatiboa da eta. Horregatik, entzumen eta irakurmen ariketak bai, baina arreta nagusia zuk idatziko eta esango duzunean jarriko dugu. Ahozkoa lantzeko, grabazioak egingo dituzu, tutoreak zuzenduko dituenak. Eta astean behin, mintza saio bat izango duzu beste ikasle batzuekin, irakasle batek gidatua. Eta idatzizkoa berriz, ariketekin eta batez ere idazlanekin landuko duzu. Horiek ere tutoreak zuzenduko dizkizu. Egiten duzun lan guztiak, azterketa ofizialekin lotura estua izango du. Asko, azterketen simulazioak dira. Dena den, seguru ez dugula zure kuriositatea erabat ase. Sar zaitez helbide honetan eta probatuzuk zeuk. Ikan izango gara zure zain. Aio!